Txapelketari hasiera ematen diogu, lehenengo dantzaria Oltzara, Onditz Esnaola Etxeberria Lizartzatik dator eta Betronio Handia aukeratik. Prestatzen has dadila Amane Uranga López. Txapelketako bigarren partaidea Amane Uranga López, Tolosatik dator, Betronio Handia aukeratu.
prestatzen hasi Amaia Azpeitia Osinalde. Txapelketako 3. partaidea Amaia Azpeitia Osinalde da, Legazpitik dator eta Graziana aukeratu.
oholtzara hurbiltzen hasi Danel Castillo Arbona. Hurrengo dantzaria, Pasai Donibanetik dator, Danel Castillo Arbona da eta Graziana aukeratu du.
prestatzen hasi Garazi Zabaleta pastor. Urrengo lehiakidea, Lezotik dator, Mikel Esnaola López da eta Graziana aukeratu du.
Prestatzen hasi Ainhoa Gembe Jimeno. Txapelketako hurrengo dantzaria Errenteriatik dator, Ainhoa Gembe Jimeno da eta 100 dukat aukeratu du.
Prestatzen hasi, Irati Olaizola Goñi. Hurrengo lehiakidea Irati Olaizola Goñi da, Legazpitik dator eta 100 dukat aukeratu du.
Oholtzara hurbiltzen joan, Ane Jaunarena Cereijo. Txapelketako hurrengo dantzaria, Ane Jaunarena Cereijo, Lezotik dator eta Petronio Handia aukeratu.
Prestatzen hasi, Eider Carballo Zabalo. Eider Carballo Zabalo, Legazpitik dator eta Graziana aukeratu da.
Oholtzara hurbiltzen hasi, Julen Lertxundi Martin. Hurrengo partaidea Julen Lertxundi Martin, Asteasutik dator eta Petronio Handia aukeratu du. Prestatzen hasi, Irune Azpeitia Osinalde.
txapelketako lehen itzuli honetako azken dantzariaren 12. ongietorria emateko une iritsi da. Irune Azpeitia Osinalde da, Legazpitik dator eta Betronio handia aukeratu du. Dantzari guztiek egin dute bere saioa, lehen itzuli honetan bakoitzak 2 dantza eskaini ditu. Orain, epaimahaiak lehen erabaki hartu beharko du, lehen esandakoa,
zein 6 sailkatzen diren bigarren txanda horretara pasatzeko. Txapelketako lehen saioan ikusita, ez dute lan erraza, hor lanean ari diren 3 epaimahaikideek, 6 dantzari aukeratuko dituzte, esan bezala, horiek 8koa dantzatuko dute. Gogoratu gaurko txapelketan jokoan dituzten sariak, irabazleak, lehen saria, txapela, Hondarribiko udalaren trofeoa, Gipuzkoako Euskal Dantzarien biltzarraren trofeoa, Tomas Murua eskulturgilearen lana urtebetez bere udalerriko udaletxean geldituko den garaikurra eta 400 euro eramango ditu etxera. Bigarren sailkatuak Hondarribiko udalaren trofeoa eta 300 euro, hirugarren sailkatuak Hondarribiko udalaren trofeoa eta 400 euro, eta 4. eta 6. postuen artean sailkatutakoek 100 euro eramango dituzte etxera. Zai gaude, epaimaileak 6 dantzari horien izenen berri noiz eman zai, jakiteko zeintzu 6ak pasatzen diren bigarren itzuli horretara. Izena ezagutu erabakiala, esango dizuegu zein den erabakia. Epaileek erabaki dute zeintzuk diren 8koa dantzatuko duten lehiakideak, alegia, bigarren itzuli horretara pasa diren 6 dantzariak, 6en izena emango dut, beraiek jakin dezaten, aurrez lehen itzuli horretan dantzatu duten urrenkera berean dantzatu beharko lukete bigarren kasu honetan. 6 sailkatuak, 8koa eskainiko dutenak, Onditz Esnaola Etxeberria, Danel Castillo Arbona, Mikel Esnaola López, Irati Olaizola Goñi, Ane Jaunarena Zereijo eta Julen Lertxundi Martin dira. Pentsatzen dut 6 dantzari horiek oraintxe bertan urduri jarri direla, bigarren itzulian berriro ere ona itzuli behar direlako, 8koa eskaini beharko dute, beraz, ongi etorria berriro ere bigarrengoz, Onditz Esnaola Etxeberriari Lizartzatik datorren dantzariak. Bigarren dantzaria, Danel Castillo Arbona Pasai Donibaneko dantzaria.
Ongietorria berriro ere, Mikel Esnaola Lopezi, Lezoko dantzariari ongietorria. Ongietorria berriro ere, Irati Olaizola Goñiri, Legazpiko dantzariari. Ongietorria berriro ere, Ane Jaunarena Zereijo Lezoko dantzariari.
eta txapelketako azken lehiako dantza, eta azken dantzaria ikusteko unea, ongietorria berriro ere, Julen Lertxundi Martini, Asteasutik datorren dantzaria. Dantzariek egin dute beraien lana eta epaileek eurena egin bitartean eta sari banaketari hasiera eman aurretik, orain tartxitxo bat hartuko dugu. Emaitza eskuartean dugu jada, beraz, eskertuko genieke sariak banatu behar dituztenei, jada ari dia txintxo, eskenatokira igotzen. Jaso ditzagun txalo bero batez, hor dauzkagun 5 horiek. Aurkeztuko ditut, Hortzi Alonso Hondarribiko Kultura Zinegotzia, Xabier Mendizabal Gipuzkoako Euskal Dantzarien Biltzarreko presidentea, Ander Murua, Tomas Murua eskulturgilearen semea, eta bide batez, parte hartzaileen udalerrietako agintariei bidalitako gonbidapena onartu duten bi alkateak, Aizpea Otaegi, Errenteriako alkatea, eta Mikel Arruti, Lezoko alkatea. Sariak, 3. lehenera hurrenkera horretan banatuko dira. 3. saria, Hondarribiko udalaren trofeoa eta 200 euro, Ane Jaunarena Zereijo Lezoko dantzariak irabazi. Bigarren saria, Hondarribiko udalaren trofeoa eta 300 euro, Irati Olaizola Gomi Legazpiarrarentzat. Eta txapeldunak, txapela, udaleko trofeoa, Gipuzkoako Euskal Dantzarien Biltzarreko trofeoa, Tomas Murua eskulturgilearen lana urtebetez bere udaletxean egongo dena, eta 200 euro aurtengo txapeldunaren izena ezagutzeko unea, Mikel Esnaola
Zorionak Mikel, txapeldunari, ohiturak agintzen duen bezala, bere agurrarekin utziko dizuegu. Gainerako partaide... Tomas Murua. Barkatu. Tomas Murua saria, faltada, barkatu, eman ikusten. Lezoko udaletxean urtebetez egon behartzen sari hori lapurtzen nion, Mikeli, barkatu, Mikel. Zorionak eta orain bai, ohiturak agintzen duen bezala, txapeldunaren txanda bere agurrarekin uzten zaituztegu. Mila esker, hona etorri zareten guztiek.